Egun berri, hizkuntzaren zentralitateaz, aritu gara, oraintxe Iñakirekin, eta zuk Jone, hiztunaren zentralitatea aipatu duzu gaur, hiztuna erdigunean. Zer planteamendu berri ekar dezake horrek, Jone? Bueno, nik aldarrikatzen dute hiztunen protagonismoa, eta noski, ematen dio, por supuesto, hizkuntzari baita ere protagonismoa, baina iruditzen zait, lehen aipatu dudan bezala agian, orain arte hori da nagusitu dan neurri batean diskursoa, ez? Edo hortan jarri dugu bereziki begirada, eta nik uste gutxiagotan hiztunengan. Orduan zergatikan edo, bueno, zergatikan da garrantzitsuan niretzako, igual bi arrazoi nagusi daude. Alde batetik, bueno, ni kokatzen den nire burua gizarte antropologian, eta niri lagundu dit pixka bat hizkuntza antropologian inguruan hainbat tokitan garatutako planteamiento teorikoak, harinez gehien bat teoriei buruz, baina bueno, niretzako lagungarriak izan dira planteamiento horiek, ez? Nolabait laguntzen dutenak irudikatzen hizkuntza baliabide bezala, da kulturak ematen digun baliabidea, baliabide sortzailea, hori niretzako interesgarria da aipatzea, baliabide bat sortzeko, baliabide kultural bat gauzak sortzeko, gauzak egiteko, nolabait. Orduan, niretzako hori interesgarria da, igual apurtzen dolako neurri batean, hemen azken hamarkadatan ondan joera, dala gehiago lotzea hizkuntza eta identidadea, eta pixka bat hortikan sortutako diskurso edo irudi gehiago ideologikoagoak daudenak ere, baina, horietaz aparte, niretzako importantea esan da momentu batean deskubritzea badira beste moduak begiratzeko edo aztertzeko hizkuntza. Orduan zentzu horretan, horrela interpretatzen dugu, horrela ulertzen baldin badugu hizkuntza, tresna kultural bezala, sortzeko tresna bezala, erreparatu behar dugu derrigorrez hiztunengan. Hau da, eta ikusi hiztun horiek zer egiten dute hizkuntzarekin. Ni behin azken boladan, eskatu didatenean gehien bat igual hitz egitea hizkuntza eta gazten inguruko harremanetaz, eta pixkat hortaz, beti komentatu izan dut, ez dakita igual da nire arazoa eta pertsonala, baina nik uste dut nahiko gutxi dakigula gaztek zer egiten duten hizkuntzarekin. Oso gutxi dakigu, eta igual lehen aipatu da, ez? Esaten denean jauzi hori, Iñakik aipatu den jauzia, ezagutzen dutela, baina gero ez dutela erabiltzen, ni ere kezka sortzen zaizen, nik ez dakit, benetan ez dakigu zer egiten duten, edo egiten duten, ez duten egiten, zan dut pixkat zuk esaten zuna, ez? Iñaki erabilera, baina nola ulertzen dugun erabilera, ez dakit. Orduan hori da, pixkat hiztunengan erreparatuta alde batetik hori. Nik uste dut ematen digu aukera beste gauza batzutaz hausnartzen hasteko. Eta beste elementu interesgarri bat nik uste dut jartzen dugunean begira da, hiztunengan da aniztasuna, aipatu da. Hiztunengan fokalizatzen badugu derrigorrez topo egingo dugu aniztasunarekin, derrigorrez. Zen hortikan iritsiko zaizkigu hiztunari loturiko hainbat eta hainbat ezaugarri. Eta nik uste behartzen gaitu erreparatzea aniztasunetan. Horregatik ere, zen hiztunak zerbait baldin bagara da anitzak. Baditugu noski elementu eta ezaugarri amankomun asko, batez ere hemen jaio garelako edo hasi egin garelako hemen, baina gero pertsona bakoitza da mundu bat, ez? Eta orduan, nik uste dut ematen digula bidea ere aniztasunaz arduratzeko. Mikrofonik gabe egote honek, pixkat, urduritzen hau. Transmisioaren kontzeptua gainditu beharraz ere aritu zara, goiti bera ulertu izan den kontzeptu hori gainditu beharraz. Gainditu zerren ordez, zer ordezkatuko luke ordea ideia hori? Orain dela gutxi, orain dela hilabete batzuk izan zen mintegi bat justu gai honen inguruan, transmisioaren konzeptuaren inguruan, eta hor aritu ginen. Eta egia zen ez dago, nik uste momentu honetan ez daukagu konzeptu bat, hola esateko, pixkat izan daitekena
bestea ordezkatzeko. Bueno, Paula Casares lehen aipatu dut antropologoa hortaz ari da, bera esaten du, bera oso ondo azaltzen du, gainera nik uste dut, bera esaten du, bueno, igual beste konzeptu bat izan daiteke gizarteratzea, sozializazioa. Nik uste dut gutxienez mintegi hortan aterasan ideia da, bueno, igual birpensatu behar dugu konzeptua, edo besterik gabe geratu, eta, bueno, hori buelta batzuk eman. Orain arte, erabili dugun modu batean, igual ez da konzeptua ordezkatu, baina bai berdefinitu. Bai. Ditu dezakete, zenbait gaztek, sentituko dute, hizkuntza hori berea dutela, eta orduan, hizkuntza horretan aritzeko motiboak badituztela. Askorentzako arrazoi bat izan daiteke, agian ez guztientzako. Baien ibilbide personalaren arabera. Beste batzuk, agian, inkluso, sentitu dezake, Iñakik, zailago izango da, baina Iñakik aipatu duen gizarte erantzunkizun bat. Izan daiteke beste ari bat. Nik uste, momentu honetan, gazteek eduki dezaketen arrazoirik importanteena izan daiteke integratiboa. Iñasi Bilak esan zuen bezala, duela urte asko, hizkuntza bat ikasteko edo erabiltzeko arrazoirik importantena izan daiteke hizkuntza ematen diren harreman saretan eta jardueretan parte hartzeko nahia. Orduan hor daukagu erronka, eta da, Belenek apuntatzen zuen aldetik, zer egin, nola egin gazteentzako erakargarrik izan daitezken sare horiek euskalduntzen joateko, eta gazteek beraiek, bereien sareak sortzen dutenean euskararen aldeko autua egin dezaten, eta haien gazte sare propioa, haien talde hori, nolabait, hizkuntza integrazio horako hizkuntza esparru izan dadin. Aurrera jarraituko dugu, dana mediatu. Ez du bai, Xabi? Nik Iñaki Markori galdera ingo nioke, hain zuzen ere, gizarte erantzukizunari buruz, iruditzen zaidalako, bueno, ulertzen dut printzipio oso ondo, aspaldi entzun nuen, goratzen dut espainol bati entzun niola gainera, bera oso portzik zegoela euskara espainolen ondare izateaz. Eta, ni ere, bai, baina ondare hitza eta patrimonioa etzaizkit bat ere gustatzen hizkuntzekin, eta hain zuzen ere hori galdetuko nizuke. Gizarte erantzukizuna baldin bada, Espainia eta Frantzia garen bitartean, euskara ikastera derrigortuta ez daudenek nolabaiteko atxikimendua eta onarpena izan dezaten gure hizkuntza eskubideekiko nahiko ondo iruditzen zait. Baina, esan duzun moduan, hau da, erantzukizun hori da baita euskara ez dakitenek ere, eta erdaldunek, eta hori jatzait gustatzen. Ze nik gainera eta entzun duzuen, nik planteatzen dut euskara beharrezkoa dela. Aldarrikatu beharko genuke Euskal Herrian eunekun bizitzeko euskara beharrezkoa dela, eta planteatu nahi nuke utopiaren bat non hori edo horretara bidean goazen. Eta gizartera entzukizunak uste dut ate hori zabalik usten duela, nik usten dizut euskara egiten, bai, eta biona da, asko gustatzen zait, baina zuk erabili. Ez dakit, ideia hori aurrera begira nola ikusten duzuen? Bai, arrisku hori egon daiteke. Arrisku hori egon daiteke konzeptu horrekin, egon daiteken bezala hizkuntza aniztasunarekin, esan nahi horrez da nik uste desente dagoela, nola ulertzen dugun. Baina nik beste modu batean ikusten dut. Eta iruditzen zait, erantzunkizuna eduki baldin badaukagu, asumitzen baldin badaukagu, gero horrek esan nahi du nolabait geure praktiketan koherente izango garela. Maila desberdinetan. Baina gure praktikan eta gure ardurapeko, nolabait ardurapeko gizarte arlo edo sistemetan, koherente eta izango garela nolabait aktibo, positiboki aktibo. Gaur egun nolabait badirudi borrok, guzti hauek ere simplifikatuz, baina badirudi nolabait gaudela euskaldunok, eta gure eskubideak aldarrikatzen. Gure eskubide personalak eta batzutan kolektiboak aldarrikatzen. Eta gero, erdaldungoa dago. Eta erdaldungoa horren barruan, badago nolabait hizkuntzarekiko atxikimendu bat adierazten duna, eta bide ematen duna,
seme-alabak, edo beste gauza batzuk eginez, edo ibilbide bat hasten duna, bai? Edo badago beste erdaldun bat, hortagona, at. Ziaro at. Eta hizkuntza eskubidena ere, ez dakit, hola, ez duna ere, bueno, ez dakit, bai? Horri begira, neurri handi batean ere ari naiz, horri begira, hau zabaltzerakoan, ez bakarrik. Zurtet, erantzukizuna guztiona, komunitate osoarena eta komunitate kide guztiona dela, baina bakoitza toki desberdin batetik abiatzen da. Eta orduan, erantzukizun horren praktikare desberdina izango da. Baina nolabait, nik planteatuko nuke hizkuntza eskubidea hitz egiten ari garenean, gehiago agian ere buelta eman daitekela. Eta planteatu, gaur egun, norberaren hizkuntzan hartatua izateko eta erlazio pribatuetan nahi duen hizkuntzan, erlazio pribatuetan hizkuntzan jarduteko duen eskubide personala, bai, baina horrekin batera, eskubide hori, baina horrekin batera, ondoan, eta pertsona horiek ere, nolabait, euskararen ekosistema soziala bermatuko duen, erantzunkizun komunitario batekin halako oreka bat topatzea. Bai, eskubide personal, nire hizkuntzan hartatua edo maila pribatuan gaztelaniaz, edo ketxuaz, edo ez dakit zein hizkuntzan, jarduteko eskubidea, baina kontzientzia batekin, eta kontzientzia horre dakarrenarekin, sozialki, euskara dala, eta gure komunitatea, gure lurraldea dala euskararen ekosistema, eta horrekiko ardura bat dudala. Horrek nora garamatza? Pausoka, toki eskora. Eta esaten ari garenean, funtzio esklusiboen printzipioa, esaten ari garena da, tokian, tokiko, eta maila desberdinetan, espaita gauza bera, altzon, edo algortan, edo barakaldon, jakin badakigu, baina funtzio esklusibotaz hitz egiten ari gara. Eta nik beste, beste gauzatxo batekin lotu nahiko nuke baita ere, ideia hau. Eta hortik atera da baita ere. Eta inoiz herri bezala egituratzen balin bada, oso garbi dago, nundi goazen, hori ere oso garbi. Baina beste nodo aipatu du, ez dakit Iñakik uste dut aipatu duela lehen nodo. Eta nodoaren ideia, azken finean pentsatzea, gure herria badala munduan nortasuna duen beste nodo bat. Baina nodo aurreratua, nodo berritzailea, nodo erakargarria. Eta nortasuna duna, eta nortasun hori badatorkiola ere hizkuntza euskara izatetik. Alegia, eta atletik edukitzeaz, baita ere, klaro, noski. Baina atletik balin badijoa eta Manchesterrekin partidu bat balin badauka eta han euskeraz agertzen balin badira ez dakit zein kartelak, hori marka da. Hori da nodoaren, gure nodo txiki honen marka, irudia. Eta hori ona da, oso ona. Eta hori bai nik usteet erantzunkizunarekin, diskursoarekin, eta bar lotu daitekena. Listo. Jone Mirenek zerbait esan nahi zuen, da gogorarazten dizuet, galderak idatzi eta azkeneko ordu erdia horiek erantzuteko dela, Jone Miren esan nahi duzuna, eta gero galdera zehaz pare bat baditut, benetan kasu zehatzetara etorrita. Ez, bakarrik, beste batzutan dena aipatu izan dute. Euren erantzunkizuna alde batera utzi gabe ere, nik uste gaztei buruz hitz egiten dugunean, hitz egin beharko genuke euren gurasoei buruz. Zen, klaro, esaten dugu gaztek ez dute egiten, ez daki gurasok egiten dugun edo ez. Eta nik uste dut hor ere badagola beste gai bat, ez? Jarri dugula eurengan kriston presioa, nik esango nuke, presio nahiko handia,
Eta gero, klaro, beraik ari dira esaten eta gu zergatikan egin behar dugu. Gure helduk ez dute egiten, ez? Batzuk ez, segurazki gehienek, ez dute botatzen horrela, baina hori horrela da, nik hau esaten dut ama bezala. Eskolak zer egin dezake hor? Gero beste kontu bada, proaktiboa bihurtzeko, igual, hasi beharko nuke pentsatzen eta hau broma bada, baina, nahi badezu futbol taldean sartu, hitz egin behar dezu euskeraz, eta halako gauzak, ez dakit. Astakeri bada, baina, esan nahi dut, eskola zer egin dezake, nik uste dut eskola badu lana, baina baita ere, nik argi daukat, etxean lan handia dagoela. Eta etxea esaten dudanean, esaten dut baita ere, auzoa eta herria eta bar. Nik uste dut eskola kriston lana egin duela, azkenengo hamarkadetan, eta orain horrekin batera, tokatzen zaigu beste batzu ere pila jartzea. Hoi da, pentsatzen dutena. Nik hain zuzen ere, horregatik nire lehenengo ideia, lehenengo diskursoan izan da hori, eta nire gurasoek ez duten jakin behar euskara, baina nik bai. Eta horri niri eskolak eman zidan erantzuna, nola, euskara etorkizunerako hizkuntza bat da. Beharko duzun hizkuntza bat da, zure gurasoek hautatu dutena, hau da, denak bideratu ninduen horretara. Horregatik nik planteatzen nuen, beharrezkoa planteatu beharko dugu, eta jakina, hain zuzen eren, esan dizuet, amarik galdetu nioen, nik enuen izan aukera ikasteko, baina, orduan, zuek ikastea nahi nuen, testu ingurua eman zidan, nire ustez hor, jakina egiten ez duen eta egiten duenaren artean zergatik ez, eta ze motivazio dauden, jakingo dugu, baina egunen batean, planteatu beharko dugu noiz helduko garen normalizazio hitza ezabatzera. Ze normalizazio hitzak peti azkenean eskatzen, ezke lehena normalak ginen. Esaten dizuen, 82an Naranjitoren promozioan jaio den norbaitentzat, niretzat alegia, erantzuna beti da bera, ezke lehen gertatu zen, ezke zuetzen denean pasatu zen da, orduan ezke nuen eta ez dugu eta baina hori noiz arte. Nik ulertzen dut, ados, egoera hori egontzen, bai, baina noiz arte, zenbat belaunaldi irauten du horrek? Eta barkatu, batzutan da, aipatzen ditudanean gurasoak, batzutan da, noski, euskara ikastea, baina gero hortaz aparte, nik uste dut leheno Belenek aipatu du, txikia izatearen balioa, ez dut esaten bakarrik euskara ikastea, esan nahi, pixka bat erabaki dugun hori, gure umea bidaltzea eskola batean, zeinetan euskaraz ikasten da, eta guzti hori, niretzako hori lotuta dago beste balore batzuekin, beste pentsamendu batekin, beste ez dakit ikuspegi, denok konpartituko ez deguna, baina esan nahi, hor ere sustratu badago, eta batzutan demanda izango da euskara ikastea, baina nik uste dut hor, badaudela beste elementu batzuk ere, sakona, ez dakit, fondo sakonago batean, baina interesgarriak direnak ere. Bi kasu praktiko, bat zure lan batean irakurri nuen, Jone Miren. Euskara nire lagunentzako frikia da. Hola esan zizun gazte batek. Eta atxeen aldia baliatuz norbaite galdera bat utzi digu hemen, beraz, pentsatzen dut galdera egiteko gogo asko zeukala. Xabi irentzat jartzen du, baina nik irigiko dute. Ze esango zenieke bi hitzetan, 12 urteko ikasle etorkin talde bati, euskararekiko jarrera egokia bultzatzeko eta euskara ikaskuntzan eta erabilera motibatzeko. Bi horiek horrezte ditut. Ni labur komentatuko dut nirea, hau esaldi hori entzun nuen ni, elkarrizketa batean, gazte batekin egin nintzen, bera Elgoibarkoa da, filosofia ikasten ari da, mutil bada, bertsolaria da, dantzaria da, eta niretzako izan zen halako flash bat, komentatzen ari ginen, nik gaina geunden hitz egiten bere lagunei buruz. Bere lagunei buruz, bera esan zidan, daukagu lonja bat, txoko bat edo dena delako, espazio, modan dauden espazio hori, daukagu, gaude, okerez baldin banago, 25 mutil. Lonja horretan. Dena mutilak? Bai, dena mutilak.
Eta, bueno, eta nolakoa dira zure lagunak, ez dakiz zer, tartean aipatu nun, bueno, eta hori euskalduna dira, denak euskaldunak, dena dakite, baina, bueno, nik aitortu behar dut, ni naizela kuadrilla horretako frikia. Zergatik, bueno, bertsolaria naizelako, dantzaria naizelako, euskeraz egiten ditelako. Hau da, niretzako, elementu baz interesgarria, gaur egun, berezia bihurtu daiteke, testu inguruaren arabera, hau da adibide bat eta hartu behar da horrela. Euskeraz egiten badezu berezia zara, ez? Eta antza denez frikia hori esan nahi du, ez? Berezia, frikia batzutan zentzu negatibo batekin. Inork ez du izan nahi berezia, inortan, nerabe, gazte, bai. Eta nik uste hor dagoela beste hausnarketa bat, dela, hori, ze lantzen ari gehan, benetan, aniztasuna onartzeko. Hau da, egoteko eskoletan, herrian, auzoetan, jende desberdina. Bai? Osa, gazteak ere, badakigu, adin hortan, ze importantea da, hori, talde sentimendua, ez dakizer, ez destakatzea, baina ezke arazo berdina egoten da, mutil batek ez badu nahi futbolean jolastu. Ez dakizer, ez badu nahi, edo neska batek ez badu nahi, ez dakizer. Orduan, niretzako badago hor sakonean, eta igual ez da momentua ez eguna, baina ze gertatzen da, ez gea gai onartzeko, hori ez, desberdintasuna. Orduan, klar, kontestu testu inguru batzuetan, euskeraz egiten duena da, el raro, el friki, bai, eta orduan, klar, nik uste dut hor, hizkuntzaz aparte, beste hausnarketa mota bat dagoela. Nik uste duela 2 urte izan genituen eskola iztun bilan Tolosan gaztiak, eta baien bai inguruan eta idei hori nik uste tatea zala. 12 DBH eraia doazenean nik uste hor markatzen zutela muga, gazte askok sentitzen dute, ja ez dela egoki euskaraz aritzea, arraro zarela, tokizkanpo zabiltzala, sensazio hori badute. Horri nola hartu aurren nik uste eskolak baduela hor zer egin, ez? Hor argi dago, hizkuntzaren erabilgarritasunari buruzko hautemate batzu daudela, aurriritzi batzu daudela, eta horiek nolabait optimizatzea aldera lan egin daitekela. Eta aldi berean, nik uste, gazteen artean, gelako taldearen artean, harrera lantzen den bezala, talde kohesioa lantzen den bezala, taldean nolabait hizkuntzak erabiltzeko arrazoiak bilatzen jarditzakegu gaztiak. Guk ez dizkigu emango, baina nahiak igual bilatu ditzazkete. Horregatik, zentzua konpartitzearen norabide hortan, gazteenekin ere zentzua konpartitu behar da, eta haiek jarri behar ditugu zentzua bilatzeko abagunean. Baten batek galdetu dezak, eta hori ere eskolaren lan alda. Bueno, 2 datu. Bata da, bi ez bat, kurrikulumen dago. Eta gainea, badaude arloak bere kurrikulum orokorrean, lehen esan bezala zenbait gaitasunen definizioetan hori agertzen da, eta zenbait arloren kurrikulumen ere bai. Beraz, euskarriak baditugu, proposamen batzuk ere bai, bihar ikusiko ditugu horietako batzuk, eta segurazki gehiago garatzen zehitu behar ditugu, baina espazioa badaukagu halako gauzak lantzeko. Iñaki, zukitza hartu nahi zenuen. Bueno, gazte hori friki da. Barkatu, atzeran nikoa urte batzuk, baina orain 20 urte edo 30 urte ez zinen frikia. Besterik gabe zutzenean erderaz egiten zenun. Punto. Punto pelota. Orain gutxienez frikia da. Joño, ez dakit erreapen bezala konsiatu ezakegun, edo ez, balorazioak bakoitzak egin ditza. Ez? Orduan, garbi dago eta aipatu duzuna, nire kasu horretan, netzako ez da problema. Hizkuntzarena ez da problema nire ustez, kasu horretan. Zer nahi duz, zer horrek ere esan duzu, ez da futbola, edo kirola, edo ez dakit neska izanik zein estiloak erabiltzearen. Orduan, da taldearekin nola integratzen nahi zen? Taldearekin nola integratzen nahi zen, eta talde horretan nola ni neu sozializatzen nahi zen. Orduan, hizkuntza da tema bat, puntu. Ustez, beste gauza batzuk gehiago daude. Bueno, hori ez dut alare arazoa gutxitsi nahi, edo egoera.
Eta gero, bueno, paiak erantzungo du, berarentzako da galdera, baina, bueno, aprobetxatuz mikrofonoa daukadala piztuta. Jartzen du, 2 hitzetan. 12 urteko, Ze esango zeniekete 2 hitzetan. 2 hitzetan. Bueno, 12 urteko neska mutil hori nun dago? Hori hasteko. Hernanin. Vale. Nik uste dut hor bi gauza. Bat, 12 urteko neska mutil bati txaparik ez bota. Alperri data. Txaparik ez bota, alperri data. 12 urteko neska mutil batek txapa ez du zehatuko. Hor nik uste dut bi gauza dela. Bat, kurrikulunean barruan nik uste dut tema hori landu daitekela, ez dakit, esan ezan inguru giroaren lanketa egin daiteken bezala, bai? Eta bi, espazioak. Hernanin badaude euskaraz jarduteko espazioak. Bultzatu, lagundu, gurasoen bitartez edo zean, neska mutil hori integratu dedin, badakigu ez dela erresa, baina integratu dedin kirola dala edo aixia dala edo zean, espazio euskaraz jarduten duen espazio batean. Urte gehiagorekin, gauza gehiago. Xabi, zuretza zen galdera. Bale, lehenbizi frikiarena esankizunez edo por alusiones esaten dana. Neroni ere, badakitzein dan gazte altu hori, baina horretaz aparte Neroni ere kasu bera nintzelako jakina. Bai, aztertzeko adibidez nola den kasualitatez euskaraz egiten duena, biolina jotzen duena, ez dakiz egiten duena, eta sorkuntzarako lotura hori eta jakin min hori aztertzekoa ez bairik gabe. Hori da nik esaten nuena saldu eta erosiko nuken hizkuntza horretan itxura oneko hizkuntza bat. Niretzat frikia izatea ez da ona. Behintzat ez badut nik nahi. Frikia izatea erabakitzen baldin badut, frikia izango naiz, baina euskara ikasteak eta euskaraz egiteak friki bihurtzeak nire ustez merkatuaren segmentu bat galarazten digu eta ez zaigu komeni. Argi esan da, orduan hori da nik esaten nuena, nola aldatuko den hori? Ba hori, ni desente bile naiz, nik itzaldi asko eman ditut eskoletan, minuzut koikili eredu hobea dela. Adibidez. Bai, gauzak simple esan da, baina hori beharko dugu azken batean. Nik neuk esaten nuen urte batean, parranda batean esan nuen planteatu nuen, zema kostatuko zen David Bustamantek euskara ikastea. Olakon bat, olako txorrak ediren bat, eta horrekin ez dut ezer zehatzik esan nahi, baina ulertzen duzue, guretzat ez da ona, baina irudia zaindu beharra dago, irudia importantea delako. Eta orain 12 urteko Hernanira etorri diren ume hoien kasuan, nik non dauden baino galdetuko nuke ere nondik datozen. Gai horretan oso normala izaten delako, normalean jadanik gaztelania hitz egiten duten umeek, Bai, pentsatzen du baietz. Hori da, zuzenean gaztelaniara jotzen dutela edo ez dutela ikusten, euskararako saltu hori bi hitz eskatu dizkidazu, eta nik esango nieke ongi etorri. Basikamente, iruditzen zaidana da, eta askotan gertatu zantzait. Hala da. Etengabe, eskolara, benetan esaten dizuet, bi ume horiek, heldu bazaizkuezue dagoeneko euskarazko gune batera, lanaren ardia baino gehiago egina dago. Nik itzaldi pila bat eman ditut benetan, txapela irabazi nuenean, ibili nintzen, pare bat urtez, hainbat herrialdetan itzaldiak ematen amak ez daki euskaraz, zan izen burua. Eta kontatzen nuen, gure amak zergatik aukeratu zuen gu euskaldun izatea, ze zailtasun zeuden, nola erabakitzen zen hori, ni frikia nintzen, nik erakusten nizkien, itzaldietan, umei, nire argazkiak, nire bizitzako argazkiak, eta galdetzen nien, zuen ustez hor, ze hizkuntzatan ari nintzen. Eta jartzen nien piramideetan, Egipton, hilabete izan nintzen, daan argazki bat. Eta orduan, arabieraz, ez ba, euskaraz, ikusten nola inguruak eragina daukaminen norberak erabakitzen duen, eta alako pistak emanaz. Eta orduan, 12 urteko jei, lehenbizikoa esango nieke gurasoi esaten nien iguala. Gurasoak etortzen zitzaizkidan itzaldietara, eta esaten zidaten, es que estoy muy nervioso porque es que cuando tenga que ayudarle a hacer los deberes, ¿cómo lo voy a hacer? Porque claro, están en euskera. También que se atinan, claro, porque cuando hay un tren que sale de Galicia a las 10 de la mañana y un tren que sale a las 11:30 de Barcelona, uno a 80 km por hora, el otro a 70 km por hora, ¿dónde se van a encontrar? El euskera es muy importante ahí. Egia da, azken batean,
ze esan behar zitzaien, da nik hori esaten nien, zuek lanaren erdia egin duzue ja bakarrik hona etorrita. Behar dena delako zer, fedea, borondatea, gogoa, motivazioa erakutsi dute. Niretzat, benetako langaia da, nola lortuko dugu etortzen etzaizkigun 12 urteko ume etorkina guregana hurbiltzen ez direnak, eta euskarara hurbiltzen ez direnak. Bihar telpi buruz hitz egiten dizuete, baina ezagutuko duzu dagoeneko, pirritxek eta porrotxek telp metodoa oso ondo daukatela laburtuta bertxotan, Ainhoa Agirre Azaldegik bikain egindako bertxoetan kantu bihurtuta, bai? Eta esaten dute bertxoek etorkin bat baduzu inguruan hurbildu euskaraz behintzat, zeren besta ulertuko duen euskara ez dela beretzat. Gehiago ezin daiteke esan 36 silabatan. Aurrera jarraituko dugu, galderak iritsi zaizkigu, berehala helduko diogu, hala ere beste aspektu batean gelditu nahiko nuke, gaur behin baino gehiagotan aipatu delako diskurtso baikorraren beharra. Ez diskurso negatibo hori, zailaren kontzeptu hori. Iñaki Biainek esaterako aipatu du ez, ibilbide bizipen da erronkei buruzko narrazio baikorra egin behar dela. Zuk ze esan nahi zenuen horrekin? Orain artekoak ezkorrak izan dira esaterako? Ez dakit orain arte ezkorra izan da, baina gaztei galdetzen baldin bazaia ze arrazoia dauden euskaraz aritzeko, normalian bai hasten direla, eske erabiltzen espaldin badugu hizkuntza hilko da, eta aldi berean ez erabiltzearen alako kulpabilizazioa, uste Xabierrek edo aipatu duena, alako gauzak badira bai. Eta bestalde, klaro, askotan ere, nolabait, hizkuntzaren alde egitekotan, egin izan deguna izan da, nolabait, joera aldarrikatzaileen artean, hizkuntza normalizazioan ditugun gabezien, ditugun problemen, oihartzun horiek askotan aldeatu dira gure gazteengan. Orduan, hemen duela zenbait urte ere Inigo Fernández Ostolazak esan zuen bezala, 600 zahar bat problema pilo bat dituena baino nik Mercedes bat nahi haudet. Orduan, gainea, esan nahi dut, hizkuntzen gabezien edo problemen perspektiba hori, perspektiba bat besterik ez da. Bestaldetik aurrera bideak badira. Euskarak ere aurreratu du, hainbat gauzatarako balio du, eta lehen jartzen nuen bidaiaren metafora horrekin, ez? Zen bidai proposatzen diogu? Bidai neke bat arriskuz betea, edo abentura bat. Bide urratzaile izatearen, bidean sufrituko duenaren diskursoa, edo bide urratzailea izateko aukera daukan personarena eta Sarasuak aipatzen duen hizkuntzaren jarraidura edo jauzi horretan urrengo jauzia emateko aukera daukana protagonista izan daitekena. Ikustet? Hizkuntz normalkuntza eragilea daude gaur hemen eta galdera bat nahi duenari erantzuteko uste pixka batzuk esaten zenunaren bidetik ere badoala. Entzundakoak entzun da, HN proiektua hizkuntz normalkuntza dena izatetik hiztun normalizazio proiektura joan behar, ote? Ez nahi zauzartzen, baietz esatea, esan nahi dute, kontu serioa dela, hizkuntz plangintza, hizkuntz politika. Ni, laburra izateko eta igual baita ere, usteko bestei erantzuten. Nik uste bai igual, nire percepzioa da, nik uste hizkuntz plangintza, hizkuntz politika, nik uste igual hausnarketa potente bat egin behar du batez ere kontuan hartuta hori, azkenengo hamarkadetan ez bakarrik Euskal Herrian ere bai, baina mundu mailan emandako aldaketak. Nik uste dut hor, zerbait gehiago egin behar dela. Nolabait, txertatzeko aldaketa horiek. Nik hori esango nuke, hasi nahi zenean hitz egiten hori aipatu dut. Nik uste dut gaur egun ari garela diskurtso berri baten bila edo diskurtso berri batzuen bila, hain zuzen ere nik uste dut hor ez dalako eman egokitze prozesu bat, nire ustez. Nolabait, eta nik uste dut bi norabidetan, ez? Alde batetik gizarte mailan esango genuke orokorrean eta bereziki mendebaldean izandako aldaketak ez ditugula txertatu,
Eta era berean ere, gurean ere izandako aldaketak, nik uste dut ez digula txertatu edo jarri mundu globalean eman diren aldaketekin batera, ez dakit. Hor zerbait, nik uste dut zerbait galdu dugula. Baina hor egokitze bat, nik uste dut ez dela eman, nire iritzia da. Nei beldur pixkat ematen dit, iztun nola esan du? Iztun normalizazio proiekturantz. Neurri batean esango nuke agian bai, baina beldurra berriz ere, ea ardura guztia iztun horrengan geldituko te da, nori da, gaztearen gana eske joango garen ardura ematera zuri dagokizu. Alde horretatik nik aldatuko nuke. Iruditze zait, gazteen gana ardura ematera jun baino egin behar duguna da bidea erraztu, bidea egiten lagundu. Eta horretan, zentzua konpartitzearena eta hainbat trebetasun garatzen laguntzea izango litzake eskolaren eginkizuna eta normalizazio planen eginkizuna. Alde horretatik, igual, gehiago gustatuko litzaidake formula jarriko bagenu hiztun normalizatuak sortzeko plangintza dela. Bai, zerbait esan nahi baduzu esan. Bueno, ez dakit terminoak inguruan ez da beden sartzeko momentua den, baina, bueno, nik, aipatu nahi nuke, nik kezka berezia sortzen dit hiztunak normalizatu nahi horrek. Modu batean edo bestean ulertu edo modu batean edo bestea ñabardura guztiak jartzea iruditzen zait, oso arrisku, bueno, edo oso handitan sartzen garela, eta konparazioa egingo nuke hizkuntz portaerak aldatzeko ahaleginetan gauden horrekin ere bai. Iruditzen zait, gaur egun oso zaila edo bintzat ondo pentsatu beharra daukagu, zeinek nola daukan legitimitatea edo dena delako hori hizkuntz portaera zuzentzeko bintzat hola ost gora eta bar. Nik kezka hor planteatuko nuke. Orduan, nik ez nuke horrela hiztun normalizaturik kontzeptu modura, momentuz behintzat ez nuke onartuko, baina ñabardura bezala. Eta hor, zentzai, gaur egun, oso pertsona, oso gazte gutxik onartuko lukela esplizituki bere portaeraren inguruko jarruera zuzendu bat onartuko lukenik, uste gaur egun oso zaila dela. Gehiago da, bai bideak irikitzea, edo, berriro diot, motivazioaren inguruko errebizio bat egitea. Eta ez dakit asti daukagun, baina nik azken nahi nuke gogoratzea errenkan zera batzu. Motivazioaren inguruko. Gogoratu? Ez, zera, iruditzen zait, uste badiazu, Sarasuaren hitzekin, bueno, ez bere hitzekin, asko sobeto esaten ditu gauzak, baina iruditzen zait, egin zuela holako sailkapen bat motivazioaren inguruan, hizkuntza bat, gurea bezalako hizkuntza bat erabiltzeko motivazioaren inguruan itzun, horrelako sailkapen bat niri izugarri gustatu zitzaidan eta iruditzen zait, bueno, bintzat iradoki zailea badela. Da, bat, fluxu motivazioa, aipatzen ari gana, etxetik nolabait gure arbasoetatik, arbasoen gandik jasotako hori, geuk erabili, eraldatu eta pasatzen dugun hori ez da geuria, baina gu jaso dugu eta beste pasatzen dugu eta etxetik ikasi dugun horiek badakigu zertaz ari den, eta hori da bat. Eta hori bada motivazio oso potente bat. Baina gaur egun gazte askok eta askok eta askok eta askok eta askok eta askok ez dutena. Baina hori badago, beste batzuk bai. Bigarrena da motivazio pragmatikoa. Nik berriro lehen ere aipatu dut. Iruditzen zait demonizatzen ari gala motivazio pragmatikoa. Eta begiratzen baldin badugu azken, 30 urtetan eskolak egin duena izugarria da. Izugarria da zenbat eta zenbat gurasok eraman duen, kasuan bezala euskalduntzea euren seme-alabak, eta horietako asko, ez dut esango denak, ez da gutxagorik ere, baina askok eta askok bai zuten motivazio pragmatiko bat. Hau da, euren seme-alabentzat komenigarria zen
euskeraz ikastea. Beraz, hori alderatzen nik uste errebindikatu behar dela eta indartu behar dela. Hirugarrengoa da balio itxatxia, balio erantzia ematen du euskerak pertsonari. Balio erantzia ematen du, eta horrela esaten du Jon Sarasuak, harreman mundu bat sortzen du. Eta hori da, pixka bat, Xabik aipatzen duna. Irikitzen dizkizu ate batzuk, eta bar. Badago beste bat, eta da, mundu berri baten ametsa bezala zeratzen du berak, planteatzen du, hau da, sartzen zaitu nolabait utopia baten barruan. Eta hau, nire ustez, bete-betean sartzen da hizkuntzekologiaren filosofiarekin. Sartzen zaitu munduko joera baten erresistentzia batean. Bazi joan, eta bueno, gu bagoaz zera erantzutea, eta bagoaz mundu berri baten ametsean geure hizkuntzarekin batera, ez? Eta osartzen da nortasunaren. Ni harrituta gelditzen naiz, harrituta gelditzen naiz. Gu gazte ginenean, ez dakitzuek, baina nik sensazio badaukat, gustatzen zitzaigula norbanakoaren identitatea ere. Ez zela helburua homogeneotasuna. Esan edit, zerraitkan ez errebindikatu taldetik nortasuna lantzea. Zerraitik ez hori, eta azkenengo mintzaren almena, hau da, ez ze plazer ematen duen hizkuntzak. Ordu, 5 motivazio horietan, segurazko lortu beharko genuke aktibatzea neurri batean, baina 5 gutxienez beharrezkoa dira. Nik ez nuke hor jerarkizazio... Iñaki, labur, mesedez. Zirei bakar bat motivazio, elementu motibagarrien zerrenda horretara gehitzeko, askoz gehiago egon daitezke, baina eskolaren eskutan egon daiteken elementu motibagarri importante bat izan daiteke arrakastearen edo lorpenaren motivazioa. Konturatzea, haiek ere gai direla, haien gaitasunean aurrera egiten nahi diela, eta horrek eskatzen du nolabait kontrolatzea nola egiten dugun zuzenketa, arkazgorriaren sindromea gainditzea, edo espilu beltzaren sindromea gainditzea, eta aldi berean haien aurrera bidearen kontzientzia lantzia, eta hortarako portfolioak edo sekuentzia didaktikoak lantzen ditugunean hasieran eta bukaeran konturatzen da, zer ikasiko dugun, eta bukaeran zer eta nola ikasi dugun, eta lako gauzak. Garatzen ari dien ikasketa prozesuaren kontzientzia. Iñaki Markorentzat dauzkat hemen 3 bat galdera saiatuko naiz biltzen. Motivazio zaitu zarete, eta hori esan nahi duela behintzat honekin, zein ordutan egiten dira sentiberatze saioak? Eskola orduan, jatorduan, eskola orduak ez direnetan, eta eskola ordutan egiten badira, ez duzue arazorik izaten zenbait irakaslerekin klase orduak galtzen direla esaten dutelako. Uste pixkat hori nola kudeatu, ari dela galdetzen, eta galdera zuretzat zuzentzen du. Bueno, nik eskoletan sentiberatze saioak ez ditut egiten. Orduan... barkatu, orduan ni neu hemen nahaztu naiz. Orduan zuretzak galdera izango litzake, zein da Portugaleten dagoen ekosistema? Eskerrak ez naizen erantzuten hasi. Eskerrak ez naizen zer egin gure moduko kasuetan, Portugaleteko ekosistemako kasuetan? Portugalete bezalako ekosistema batean. Zer egin? Portugaleten non dago? Euskal Herrian, ez? Orduan, Portugaletek bizi du, Irunek bizi duna, edo Errenteriak bizi duna, edo, ez dakit, beste batek bizi duna. Orduan, ekosistema osoa da. Euskerak, hizkuntza bezala, daukan ekosistema, lurralde ekosistema, Euskal Herria da. Gero Euskal Herria ditu bere azpi ekosistemak. Eta batzuk, esan dezagun, igatuagoa daude eta beste batzuk osoagoa daude. Ideia hori, berdin landu dezakegula oroar. Eta garbi dago, Portugaleten ere olako lanketa bat egin daitekela. Eta Portugaleten ere konzeptu horietaz hitzein dezakegula. Eta Portugaleten ere hitzein dezakegu eta hortaz jabetu eta hortaz jarduera batzuk bideratu eta lotu daitezke eta praktika batzuetara eraman daitezke. Hernanin zaborra biltzen da modu batean, Donostin beste modu batean.
kontzientziak egon daitezke, erantzunkizunak egon daitezke, geopraktikak desberdinak izan daitezke toki batean edo bestean. Bizi zaitezke Aralarren magalean edo bizi zaitezke, ez dakit, zer esan, pues, errenderiako papeleraren onduan. Baina zuk landu dezakezu inguru giroarekiko, eta uste hori danok garbi daukagula. Inguru giroarekiko kontzeptu bat, ideia bat, pentsamendu bat, diskurso bat, eta gero zure praktikak desberdinak izan daitezke toki batean edo bestean. Portugaleten zentzuetan nik uste dut asko egin daitekela. Bat, diskursoa, eta diskurso hori hau, oinarrizko diskurso hau landu oroar. Puntuka bezala bertxotan bezala egite eskatuko izuet orain ez gehiegi luzatzeko, Multimedia baliabideak erabili beharko lirateke gehiago, gazteek beraiek bultzatutako blog, foro, txatak, euskeraz izateko erraztasunak jarri beharko lituzke eskolak, bultzatu beharko lituzke? Ja ez da erantzun da dago baiet. Zeinek esango du ez hemen? Ze orduan esplikazioa berari emango diogu bakarrik. Gauzak oso garbi. Nik esan dut, ruralarena bota dut zeharka, baina aplikatu denean, modernoa denean. Eta gainera hori delako martxan dagoena. Nik neuk planteatuko nuke eskola mailan antolatzen diren literatur lehiaketetan adibidez, hori ere txertatu beharko litzatekela. Bai? Edo eta egiten diren lanetan, ziberri da hezkuntza beharrezkoa izango dute merkatura ateratzen direnean lanean, Nola idazten da interneten euskaraz? Gutxi gora bera zenbat lerro eduki behar ditu paragrafo batek. Ez dakit, planteatzen dizuet horrela, baina, nik dudarik gabe. Ez dakit, imaginatzen duzue, ez dakit zen mendetan izango zen gurpila asmatu zuenak pentsatzen, eta hau erabiliko dugu ala ez? Iñaki, irik eskolan 20 sarrera. Eta egin lehiaketa hori bezalakoak, egin zea laburren lehiaketa 20 eta Twitter eta olakoak. Bat, eta bi, agian planteatu lehiaketa bat edo zera bat, eta igual agian bersolai eskola zearekin, elkartearekin, ez dakit, kuanto kabron euskera jartzeko. Kuanto kabron. Esaldezu esagutzen, kuanto kabron. Eta, ez, galdetu 14-16 urteko neskamutilei, kuanto kabron eta olakoak. Visto en Facebook, asko de vida. Belen Uranga, gazteleraren kriminalizazioa ematen da. Zergatik ez da kriminalizatzen inglesa modu berean? Are gehiago, aberastasun bezala planteatzen da. Zergatik? Eta arabiera, urdua, ukraniera, zergatik ikusten ditugu etxai bezala? Bueno, gure aitak esango luke la madre el cordero, zerari, galdera hori. Gaztelania kriminalizatzen da, nik ala esan dut, horrela planteatzen da ez? Hemen ala planteatzen du, ez du esaten zuk esan dezunik, baina planteatu ala egiten du. Bueno, nik uste denok dakigu euskararen kasuan planteatzen egiana, suposatzen dut, gaztelania edo frantsesaren kasuan, euskararen normalizazio prozesu baten baitan hitz egitera honen inguruan, eta gauza da, bi hizkuntza ofiziala ditugula, eta bueno, euskara nola baiteko plangintza baten bitartez gizarteak nolabait nahi luken lekura emateko bidean da euskara jarri nahi du leku batean, ez? Eta orduan harremanak sortzen dira gaztelaniarekin, baina egia da gaztelaniak hor egotean ez dagoela modu neutro batean. Hori zuzenduta dagoen zerbait da, eta gaztelania hizkuntza edatzaile, homogenizatzaile, agresiboa eta da. Hor ez dago inolako zalantzarik. Beharrezkoa da gaur egun, eta nik uste hor ez dagoela zeraik. Ingelesarekin zer gertatzen zaigu, zer gertatu zaigu, ez dakik gogoan dezen, baina dela ez da hainbeste denbora, nazioarteko hizkuntza gure lurralde honetan etzan inglesa, frantsesa zen. Eta nik uste hori astu egin zaigula, bapatean, momentu batetik bestera, bigarren gerra ostean, estatu batuen plangintza zuzen bat martxan jarri zen, eta inglesa izan da mundu mailako lingua franca izenan dijoana. Eta oso denbora gutxian gauzatu den zerbait da. Nik uste gaur egun lehen esan detena, ez dut uste aukerari dagoenik eta ez dut uste inork nahi duenik hori
bueno, ez dakit nahi duen, nik zalantza jarriko nuke, baina ez da posible. Eta hori onartu behar daukagu, eta hizkuntza ekologiaretik komunikazioa bultzatzen den bezala, onartu behar da, eta ikasi behar da inglesa, baina ikasi behar da maila komunikatiboan. Punto. Nire ikuspegitik eta hizkuntza ekologiaren ikuspegitik. Punto. Ez da derrigorrezkoa mundu guztiko eta euskaldun guztiko eta Euskal Herriko pertsona guztiek ez dute zertan ikasi behar inglesa ez dakit advance bat mailan. Ez da beharrezkoa eta gu hori eskatzen nahi gea eta gizarte hori eskatzen nahi da. Hizkuntza ekologiaren ikuspegitik hori ez duke horrela izan behar. Hor sartzen den, baliabide ekonomiko eta pertsonal eta frustrazio eta gainerako guztiak nire ustez ez dute zertarako balio eta alderantzizko efektua sortzen dute. Dago lilura gain exageratu bat kultura horrekiko, ez komunikazioarekiko, baizik eta kultura horrekiko, irutzen zait. Eta orduan, aldiz, immigrazio torri berri diren hizkuntza horiekin oraindik ez dugu asmatu zer egin, nola jokatu, ez da asmatu. Egia da, badaude eskola batzutan, badaude esperientzia oso politak, lantzen nahi dira, baina nire ustez garatzen nahi dira eskola bakoitzaren esku gelditzen da hori egita. Ez dago plangintza, ez dago ikuspegi bateratu bat horren inguruan. Horrekin batera, beste hizkuntzen kudeak eta normalizatu zentzu presentzial batean, asko lagunduko luke hizkuntzen jerarkia horretan, hausturak, pitzadurak sortzen da, irutzen zait funtseskoa dela, pitzadura horiek sortzea hizkuntzen beti ere, euskararen iraunkortasuna ziurtatzeko eta eskaintzeko, nik ez esango Mercedes bat, nik ez dut nire seme-alabei Mercedes bat eskaini nahi, ez den nahi konpetitu hizkuntza errusiera, txinera, ingelesa edo gaztelanekin, nik ez dut Mercedes bat eskaini nahi nire seme-alabei, nire alabei, baizik eta zer esango ez dakit kotxetaz, baina ez dakit zeiru bat, ose txikitxo bat, laguntzen ditena, eta ingurunearen ikuspegitik askoz ere nortasuna emango ditena, eta barrez. Nire ustez, eta nik aipatu den eskero gaztelaniaren kriminalizazioa nik uste dut erantzun argia da, ingelesarekin konparatu eskero. Ni orain ingeles hasiko banintzizketan, zuen erdiek baino gehiago kaskoak beharko zenituzkete, goizean ikusi dudanez. Erdiek baino desente gehiagok, baino gaztelaniaz egingo banu ez. Uste dut datu nabarmen bat dela, eta bigarrena bai, bada egoera diglosiko bat. Ez dira konparagarriak, nik ez dut esaten, ordan beraz, aldea sustantziala da. Beste gauza bat da, kriminalizatuko ezotenuken ingelesa. Nire ustez, gazteak adibidez, irratiak, berak, egin duen aldaketa eta ingelesera egin duen bidea euskarara ezintzuelako hurbildu, edo eta euskara gehiago eta hobeto egiteko nola etzekien nondik segi orain ingelestu eginda erabat, hori akaso kriminalizatu egingo nuke, baina evidentzia gehiago beharko nituzke. Eta besteekin, kurduarekin, ukrainiera, arabiera, egon. Oraingoz ez dira kriminalizatu, baina nik uste dut leku jakin batzuetan gertatuko dela. Azken batean, beldur hori sortzen zaigu handitasunaren aurrean. Eta orduan, honek planteatzen duena da, bale, arabieraz hitz egiten duen pertsona batek, ona etorri eta euskara ikasten baldin badu, horrek ez digu planteatuko inolako arazorik. Baina ez baldin badu ikasten, noiz arte utzi behar diogu euskara ikasi gabe egoten? Horrek akaso planteatuko du krimen, delitu edo muga bat ezarri beharra. Beraz, hor aldea nabarmena da. Gaztelania denok eskura daukagu, ingelesa zuek hartuta lagin, I'm so sorry but that was not the case. Bueno, amaituko dugu ja, bere ala beraz, 5 minutu bakarrik. Gelituko dira, bakoitzari eskatuko diot orain zerbait esateko badu, zerbait esan nahiko balu, gehituko balu, txanda utziko dugu. Hor pertsolarien similak erabili ditugu, eta azken agur bat moduko bat, Xabi, plazara. Eta nik neretik apuntatu ditudan esalditxo batzuk, hemen esan dutenetik, eta nire galba utxekoa dira, eta beraz, balio baizkizu hartu, eta bestera zabrontzira bota, baina berzikatu. Alde batetik aipatu dena, eguneroko praktikaren garrantzia eskolan, eginez sartzen da ondoen. Euskara bizitzeko, beste hizkuntzak munduan ibiltzeko. Beste ideia bat. Ez egin beste hizkuntza batean, subsidiaritateen printzipioa, euskaraz egin daitekena. Euskaraz egin badaiteke, egin euskaraz. Eta gero gazteekin konpartitu, esaten ari garenaren zentzua, galdetu eurei, eskatu iritzia. Ni horixekin gelitu naiz,
zozertarako balio bali badizue, eta orain bai adituak zozertarako dauzkagu hemen, beraz, nahi dezuenean hartu hitza, hartu nahi balin badizue, bukatzeko. Bueno, nik konpartitzeko idei horrekin, eta ja berriz ere programara ekarrita, ez? Norekin konpartitu, nik uste argi daula, normalkuntza batzordetan gabiltzan onartian, irakasle onartian, familiekin eta ikasleekin. Familiekin bereziki importantia iruditzen zaidalako perspektibak momentu batzutan igual urrundu daitezkela eta familiek igual momentu honetan behar dutela ikusi proposatzen diegun nolabait zentzu konpartitu hori eta ikasleekin ere bai. Kontuten hartu behar dugu gainea, datorren ikasturtean, okerrez palde manago, 13-14 ikasturtean normalkuntza proiektu berritzeko aukera daukagula. Orduan, irakasleen artean konpartitzeko momentu importante izan daiteke hori. Horrek eskatzen du gure diskursua bixat zorrozten joan beharko dugula bidean. Eta gure normalkuntza proiektu berrietan, 2014 aurrera garatuko dugun horietan, agian, arrazoia konpartitzeko motiboak egon daitezke ikasleen eta gurasoen esparruan. Bueno, ni bakarrik bi gauza, alde batetik eskerrak eman eskolari, orokorrean eskolari, ni Xabi ez bezala nik ez nun izan ez da aukera eskolan jasotzeko euskera, eta nire seme-alabek bai, orduan, ez dakit zorionak eta mila esker. Beraie daukate aukera hori, disfrutatzen ari dira eta ni ere bai. Orduan mila esker egindako ahalegin guztiengatik. Eta gero, beste horrekin lotuta beste gauza bat, esan detenez, ni, Lasarte horiakoa naiz, eta ni, orain dela 40 piko urte jaio nintzen, eta nire lehenengo oroimena, Lasarte horia irudikatzen hizkuntz ikuspegitik, zan basamortu batena, nun gehiena zala erdera eta gero zegoen irlatxo bat euskeraz, nola baita esateko. Eta gaur egun daukan ikuspegia eta ni horrekin geratzen naiz, ez bakarrik Lasarte horian aplikatu daitekena, nik uste dut orokortu daitekela dela kontinuum batena. Nire hori gustatzen zait. Orduan, Euskal Herrian baditugu oso zonalde erdaldunak, oso zonalde euskaldunak, eta nik uste lortu degula azkenengo hamarkadetan, eta hori da ni daukan irudia, nirea da, nolabait lortu dugu kontinuum bat osatzea. Ni gutxienez apurtu dut txikitan neukan irudi hori, nolabait ez bi komunidadena, baina bai bi munduena. Eta irudi hori apurtzea lortu dut eta neurri handi batean zuei esker. Beste inork esan nahi balu? Bueno, eskolak ez dut dena konponduko, hori lehen esan dut, garbi daukagu, baina eskolak badu zer egin aukera handi bat. Uste dut eskolak hartu dezakela lidergo jarrera proaktibo bat, azken finean euskararen inguruko diskurso berritu bat, diskurso berritu eta indartuago bat zabaltzeko. Uste dut, hortan egin dezakezuela. Egindakoaren bidetik urrats berriak emanez. Besteik. Bueno, gauzatxo bat, bakarrik. Hasierako nolabait, ideia berbera karri nahi nuke amaiera da. Euskararen kasua, euskararen bizipena, euskararen erronka, euskararen poza, euskararen guztiok daukagun hau, ez gaude bakarrik munduko parte gea, eta iruditzen zait eskolak egin beharko lukela egiteko gai dela kokapen hori. Oso importantea iruditzen zait kokatzea euskara munduan, baina ez da erretorika hutsa hau, ez da hitz hutsa. Munduan gertatzen ari denaren zerbait da, eta munduan oro har gertatzen denaren aurka dijoan zerbait da, eta hori izugarri ona da. Euskal Herrian gertatzen ari dena, izugarri ona da, oztopoak oztopo, eskola nekatuta baldin badago ere, edo eskola bizi berritze bat behar baldin badu, edo dena delakoa, edo guk, iztunok, batematek zerbait emateko esperen baldin bagaude. Euskal Herrian gertatzen ari dena, izugarria da munduan, munduko joeraren kontra dijoan zerbait da, eta pizgarri izan daiteke munduan, komunitate asko daude guri begira.
eta horrek berak aktibatu beharko luke zera. Eta orduan, euskeratik mundura, mundutik euskerara. Nei beti erakutsi izan diate bertsolariak izan behar duela azkeneko hitza, beraz ez nuke gero nik hitza hartu nahi. Bakarrik gogora badakizu ondo, bihar ere beste jardunaldi bat izango duzuela, hiztunarengan zentratuta, diskurtsoagan baino gehiago. Eskerrik asko hurbildu zareten guztioi, galderak egin dituzuenei, entzun dituzuenei eta beste bertsolarik esaten zuen bezala euskaratik eta euskaraz jarrai dezagun. Xabi, zure azkeneko hitza. Eta nik lehenbizi hitzez, espero dut inori minik emanez izana, niri behin galdetu zidatenea eskola zer zen niretzat edo ikastola hain zuzen, eta erantzun nuen nire ama euskalduna dela. Eta hain zuzen ere horrela tratatu nahi zintuztedan gaur, ama bati batzutan bronka egiten diogu, sesioa, kexatu, zergatik apuntatu ninduzun pianora ere bai, baina hala hartu nahi zintuztedan, maite dudalako eman didazuena, baina beti ere izaten dugu kexa hori. Eta amaitzeko, bapatean baino, burura etorri zait aspaldi duela 4 urte bertso batzuk egin nituela, denbora oraintxe apurtu behar dute, baina egin nituela ama eta seme baten arteko elkarrizketa, hizkuntzei buruz. Hegoaldeko eskoletako hizkuntzei jarriak, eta honela diote. Ama ni zergatik naiz bi hizkuntza lasai hitz egiteko gai. Elebidun egin nahi baitzintudan unai, munduan ibiltzeko kontent eta alai, gaztelaniaz eta euskaraz ere bai, zuretzako onena baino enuen nahi. Ama larrezote da bi jakin beharra, aski da bakarra, unai bihurrezazu hizkuntza txamarra, saiesteko elurra edo kazkabarra, bakar batezote da aukera kaskarra, hobe hartzea xira eta forro polarra. Ama ez dut euskaraz egiten tarteka, kostatzen zaiteta, pentsa hizkuntza dela zure bizikleta, astero emanezik dozena bat buelta, gero ta urrunago izango du meta, erdoldu egiten baita ganbaran gordeta. Jonek soilik erdaraz ikasten du dena eskolan barrena, haren amak harentzat nahi zuen onena, baina aukeratzean hizkuntza urrena, ondo pentsa dezala zer den nahi duena, ez baitu aukeratzen bakarrik batena. Lau euskaldun eta bi erdaldunen juerga, zein da euren jerga, erdaldunak ezarriz bere hizkuntzerga, euskaldunak ezin du berea kontserba, baina benetan galdu nahi duguna zer da, manera onak edo euskaldunon berba. Eta azkena, guztiok bi hizkuntzak ikasi ezean gu bionantzean, biak dakizkigunok geronen etxean, ez dugu aukerarik izango hitze